nik horrezetu dut, eskegite ifinten ebeiek. Ah, claro. Erradurek ifinteko. Claro. Da non ipintu zein eskeite non? Zer batzuk ifintori esan, behi emeti ifinitokine bolango faja bat. Eta purtsulete zertu itugien, altzeu, ez dakizu eskegite dauzen moduen, hankak eta arregletako eta gauz egite. Da bakarrik hori teorien edo zuzorren? Ez da gero erreruek itegoen gihaube, arregle horri burreinek ederotu zerian zuen, da tolostuten. Beste errudan dibetok itegoen sorrostuteko gauzek. Osa, arregletako eta etxeko erramintek eta lan, ez da? Baina hor nik esetu nagoen hau, Maria Antonian da haitite. Baina eurretiz di egon zan, nik nagoen esetuten ja ordureko inde egon zan, Juline aite. Bai, bai izin zan? Bai, Juline aite. Da non eukioen horre? Hortxe bertan. Bertan? Hortxe bertan, bai.